Bizkarre! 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 Guretzako ohore handia da. Herri bezala, badakizute, Bizkarre kluba gure artean izatea. Gainera, egin dituzten lorpenak kontutan izanik gehiago. Baina, hala ere, klubak daukan trajektoria egiten duen kudeaketa eta gainera emakumeen futbol taldea izanik hori handiagoa ere bai ez, guretzako zuek zerrian izatea. Zentzu horretan eskerrak eman nahi dizkizuegu. Talde guztiari, osatzen duzuen talde guztiari, bai? Baita teknikariei ere bai, zuen entrenatzaileei, egunero, negro dauzelako. Lan, ahalegin eta konpromiso honek datorren urtean helburu berriak lortzera eraman gaitzala, ilusio berrituekin, gorenean kutxean izateko zalantzarik gabe, Getxoko herria eta Bizkarre kluba merezi duten lekuan. Mila esker, errek.